Egun hori ni Leire Bergela naiz. Kaixo, ni Ane naiz. Hola, ni Noemi naiz. Hani Aitor. Bueno, eta gaur ordenadore bat montatzen erakutsiko dizteu, eta bakoitzek ze funtzio dauken, eta, bueno, goazen bat. Komundatzen hasi. Honek buza dauke izena da datu transferitzeko ibiltzea. Bai, baina gero, natzakun borratxi. Zuk esan behar zudanek jarri? Bai, ez? Bale, nazten bezu. Aurran memoria da, bertan datu gorretzeie, baina horren aritzeltzeanin datosek junikeie. Borrau, egazkorra dalako. Hau da, txartel grafikoa, erabiltzea pantailan gauzoketa ikusteko eta pantailin abiadurean azkartzeko. Da, hau nintzen, etxin kablik, etxin hona ezuneko, interneteko kablie hona entzukatzen. Hau jarrile, wifile, konektailua. Hau jartza batean, no? Se explica eso el arte Eso izia beste. Fallo técnico, guan moment. Tautze, hola? Kampoa izangoa. Ziur ez daka ditzen. Hola? Ez? Bai. Bai. Bez? Ole nahi.
De hard disk, de disko gogor. No, not grabbing. Hau disko gogorra da ezinbesteko dagoen harintzat. Zeba. Hau disketintza da, hau zedintzat, hau mikroprozesadorie, da hau pilie. Gauza gutxiteko ibiltza, adibidez, errelojuntzat, Kriston utzixe dago. Olaxe. Ja, enchufau. Esto importante da pantalla ikustea. A ver, bat, no signal input. ja. Hau piztu haite, Hola, hola. Horror. Guau, guau. Ya, venga. Sí, ya está. Ez ziletan hori da. Vale. RAM memoria gabe Bueno, Ze, erra memoria zer da hori, vale. oin probako dugu haber RAM memoria gabe piztean. Oin piztuko dugu. Sí, tío, hasta que esté. Nahi oli hau dezu. Egin zin berda. Ze, RAM memoria zoken ikusten ez da pizten, da pi hau bitxo bisatzeko. Ze, gero moztuko dugu. Vale, Ane, corte la misión. A ver, hemen daukela. Ya, no tomates. Tartun cebolla, ¿es? Bueno, bajar en memoria ya. Eta txartel grafiko gabe proezkeo. Nire ez ezin ingo, Bai, venga, pro nire. Kentzen? Ah. Emaioak. Artista piztengoa, pingo. Hola, yo. Saca el YouTube story. Venga, piztu ordenagailu. Bai. Pim, pan. Bai azaltzen ari da pantalla. Ez. Pilleu. Patza ez favorez. Ikustu duztenez, txartel grafiko kendu ezke hori, ez duien, ze hori da oinarrizko elementu bat, orden